Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Lagunak, Xaloa Telebista Nafarroko iparraldera hurbildu da, izuzen ere, Urdazubin, Urdazen gaude. Bertan, zer egin behar dugu? Begira, alkatearekin, medikorekin, merkatari elkarteko arduradunarekin ere hitz egingo dugu. Zeri buruz? Covidek zer eragin izan duen, lehen eta orain nola dagoen herria, eta herriri buruz ari garela nola ez bertako lezeak ezagutu. Hori dena hemen, gaurko herriz herri saioan, Urdazubi, zatozte, hasi behar dugu eta. Iñaki Ariztia, Urdazubiko alkatea. Egunon. Eskerrik asko gurekin ebatxetik, egunon. Placer bat nire, bai. Berdi, ez dakik bile esku eman, okondua. Bai, zaila izaten da, hemen iparraldean ohituratu gara beti besarka da musoiek, hortara ez gara iristen, baina ni beti nahiagut eskua eman, behar bada gero jelaikin eta neurre guztiak ezatzen dugu, baina osorik eskua minimuma. Okondoko eta gauzoiek iduritzen zait, bai, arraro, bai, kolpe batez, bai. Aizu, Iñaki, nola jasan duzue, nola jasaten ari zarete Covideko urte hau? Pues azkenean ni pentsatzen dut alderdi guztietan bezala, bere zailtasunekin. Azkenean torri zen modua izan zen kolpe batez ez ginen prestatura, ez hemen ez inon. Gero azkenean mugaen etxera da gehiena egiten dakutena hemen adibidez Urdazubin, mugaen etxera, baina alderdi guztietan ere bai. Eta gutxinaka uzten dakuten moduan lan egiten. Beti laneko gogoekin, baina ohitzen gara. Zuk zenbat denbora daramatzu alkatetza postuan edo? Bai, orai 2 urte. Sarrera bete-betean, sarrera arrasona izan ginuen. Orduan herria ez geneukan zailtasunik, dena ondo zijoa zen, beti alaitasunez eta saiatzen gara ospakizunak egiten, udako eventuak, turismotik bizi gai gara jendea erakartzen, eta kolpe batez ezin ginuen ezer egin, dena mugatua zagon, dena etxia zagon, hemen ostalaritza eta arras garrantzitsua da, ostalaritza eta fronteriko komertzioi, bentak, deritzen bezala, bentak, eta etxier hori kalte izugarrik izitzen herri guztiko, herri eta herriko jenden deko. Erraiten dugun bezala, hau mugan dago, Urdazubi, Frantzia alde batetik, eta Nafarroa. Zuen bezero gehiena edo eguneko kopuru handia behintzat frantziarra da. Bai. Eta batzuek itxiak, bertziek idekiak, zer nola jasan duzu erokeri hori, zenta Gipuzkoa, Nafarroa, Frantzia dena kokatua, eta denak ere murrizketa desberdina egintu den. Hori da, asmenta batez erokeri bat zen, eta ikusti behar ginuen Espainiako legeak, Frantziako legeak, gero Nafarrokoak, Nafarroa aldi gara, eta gero Gipuzkoako, Bizkaiako azken alde guztiko jendea tortzen baita. Eta, lehen hemen lan egiten genuen eguneko 80-83 Frantziako klienteekin, bentetan eta gure ostalaritzen ere. Eta bai, sumatu duguna, gehiago hurbileko jendea, Nafarroko jendea, Gipuzkoako ere, Euskaldunan gehiago, ibilitena aurtengo ganden udan, eta aurten erasmentan mugimendu berri ikusi dugu. Alde ona, bertako jendeare hurbildu da eta hurbiltzen ere da gero eta gehiago, ez da? Hoxe, azkenean behar zego tortilla buelta eman, erten dugun bezala. Azkenean aldatu da, berrikuntza izan tire, gero benten izan zuten murrizkote horrekin, etxira horrekin, azkenean ohitu hartu, etxi esteko lan izan zuten, ia
ia gehienak, eta hasi zen onlineko bento horretan, berritu behar izan ginen, ostalaritzan, hoxe, eta hemengo ostalaritza gauz bera, berritu behar izan dugu, azkenean bueltoi eman, berritu, eta hori kliente berriak lortu ditugu, erten dutena nazionalki, Nafarroan eta Euskal Herriko jende gehiago tortzen dena lehen, adibidez, igual ez zuen ezagutzen, o hurbileko afera beti guztien dugu edo zein egunez ikusten aldugun bezala. Eta alderdi hortei berritzen eta beti jendearen zain. Bai, konten. Uda alderiko betire antolatzen dituzue, Urdazubin hainbat ekitaldi edo ez da? Hau nola ikusten duzu? Idero horrekin, ganden urtea zaila zen arraz, eta ala ere lortu ginen ekitaldi bat, monologisten bat, zeo zer egitea, Euskal Telebistako ere saio bat herri txiki, saiatu ginen, azkenean pandemin erdian orduan harpatu zagun, baina lortu ginen egitea azkenean distantzekin eta azkenean irakurriz, hartzen dugu hartiren neurriak eta bete egiten aldera, eta horren alde gara, gu ekintzak egin, animatu etorri da jent, azkenean turismotik bizi bai gara, beti ezala. Jendia urbildu da dila, Urdazubin gauz haunitz, onak dituzuela, ez da? Bai. Eta horretarako pres zaudetela. Gu beti pres, azkenean torri zaikun lagun berri hau COVID izenekoa ez dakigu noiz ahertu dugun, ikasi dugu honekin bizitzea, eta azkenean ohitu beharko gara, berritu, eta gure bizitzara mantxo bueltatu. Iñaki Baikor ikusten zaitugu, eta munduko zorteriko gena opa dizuet. Hoi espero dugu, zailena neduriko pastu dugun, eta hemen digoiti dena gora. Ederki, badakizue hurbildu Urdazera edo Urdazuira, ez da? Eta gozatu hemengo paisaiaz, hemengo aferaz, ez da? Hoixe, ni animatzen dut jende guztia duguna etortzera, zautzen dagunera eta ez daguna zautzen ere. Eta hemen beti ongi etorri izan dira, eta dugun mugeikin saiatu gara denei beso zabal-zabalek ez horrela, horien arte ezagun bezala, eta konbidapen hori datu, eta jende etortzera. Eskerrik asko anitz, Iñaki. Eskerrik asko zuei, esker. Beno, Urdazubiko medikorekin gaude, bene? Egunon. Egunon. Zer nu zaude, ongi gaude? Momentuan ongi, momentuan. Beti momentuan armera da. Bai ez, pasatutakoa eta momentuko, gero erokoa. Inorre. Urdazubin zenbat uste daramazkizuzuk mediko bezala? Nik hemen joan den urtin indut 35 urte. Hemen Urdazubin 35 urte, eginak mediko bezala. Unartan jetu nahi zen esan artikan, porque nahiz etxalarkoa. Bai. Bineon pensamentua, beti aldatzeko pensamentuekin, ez? Hemen gusture herri naiz, eta gusture nago, eta hemen segitzen dutela. Beti pixko kontaktu ospitalekin izan dut, hori bai, ez aislatzeko sobera, eta beti gainan ez daiteko nire profesional, ez? Baina, bai, hemen ongi naiz, momentuan. Gustuan. Eta aiga kautzen, eta hola segituko uste dut. Bene, nola ikusten duzu COVID historionekin, Urdaseko herria eta bertako jendia? Mira, asunto honekin, nik ikusten dut, ni pentsatzen dut, problema dela, eta importantea dela, dena indako pentsatzen dut, ez? Baitere pentsatzen dut informazione asko, igual sobera informazioa dugula. Sobera asko ordu guzitan? Bai, pentsatzen dut nek. Eta pixkoat xoratuak ere bai. Eta gainera, guk profesionalak xoratu pixkoat ere bai, eta jendeak gehiago duri. Aitzez gehiago. Neretako. Guk zebas izanen dugu Deus erratiko eta zuek edo zer komentatzen duzuen bai, eta zer entzuten dugun, baina guk medikuk ez izanta edo ez? Osasun arloan ez gaudenok, zer eranen dugu? Bai, hori da. Porque, infekzioneak badire hainbeste. Infekzioneak beti izautu dugu. Tratatzen dugu batutan ongi, betan ez. Dena bezala, asunto guzikin bezala. Binon, hau da pixkoat espeziala, ez? Inorre ez zuen pentsatzen dut esperatzen horoko gauzeik, inorre mundu guzian, etorri zaigu, eta frente inberdio, durik gabe, hori gola da, ez? Hora, importantea dela, dudik gabe ikusten dugu, zenbat jende hiltzen adila.
hori alde batetikan. Bai. Minon, importantea da, minon, erraiten aldu gure, ez dakit sobera ongi denola erraitea, minon, ez horren importante. Porque hiltzen dela jende honiz, bai, vamos a ver, hori, sopurutzen du, nik ez dakit ze porcentajea, minon, kikila, Badirela bertze gaitzak ere, ez da? Kikila, eta badire, hori dugu bertzaletik, Bai. Osea, infektatua unitz, hilak ere bai, minon ez da inbertze, hola utzi behar dugu. Eta gero, badugu, hauniz gauz gehiago, konsulta batean, eta medikuk hemen eta hospitalean badugu hauniz gauz gehiago, ikusteko, ez dugu zentratzen gure atentzionea esklusibamente bitxunekin, hori gara nahi dut. Badirudila ez dagoela bertze deus. Unetaz hitz egiten dugu 24 orduz, eta bertzeaineko gaitza guziek edo arazo guziek uzten ditu, ez da? Ez da bertze, edo badirudi ez dagoela bertzerikan. Eta bertze gaitzak eta hor daude, ez da? Bai, pixuat hori iziar. Osea, alde batetik prestatu berdu atentzionia bitxuneri, porque pentsatzen dut aski importante dela, bertze aldetik ez du galdu behar atentzionia bertze asuntuari. Eske, a ber, pentsatu behar dugu, dugula hainbertze gauzak. Ez ikusten dugula, hainbertze espezialitateak ikusten dugu hemen. Larruko enfermedadeak, bihotzakoak, pulmonekoak, burukoak, begiak, en fin, hainbertze. Eta konprometitu baldin bagera, benpein profesionalak, eski behar dugu zentratu atentzionia alde guzitan. Hombre, bertze gauza izan zen, superficiale baldin baginen. Behali ruñera eta tira. Nahi baldin badu, konprometitu baldin bagera eta nahi baldin badu hemen soluzionatu problema. Behar duzu, ez soberan zentratu gabe bitxunekin atentzionia, begitu bertzalderare. Hori erran nahi dut. Bai. Sumatu duzu jendia beldurtua edo egon dela gehien bat, adineko jendia, eta orain txertukin edo sumatzen duzu jendia pixko lasaixogo, edo ze desberdintasun samatu duzu? Neretako, nere opinioa da, sobera preocupatu dela jendea. En general, sobera preocupatua. Bai, eta izitua bezala. Izitu, kasi solase ez duz egiten, porque egiten arra nahi dut, aldatu da honiz, soziadia neretako. Deborozin dugula hori burutan, ez da? Bai. Hitz egiterakoan, edozen erlazio kontzerakoan, ezin ukituz, ezin hitz egin, ezin, dena ezineko horrekin dagoela, ez da? Bizkoa beldurrekin bizigera, kanpoan, bizigera, dendan, hemen konsultan ikusten dugu igual, ikusi dugu restaurantien ere, hori, milionkano, bezaletikan ere, ez denak. Bertzean ikusten dut nola egitzen diren, ez dute kasu honi egiten, maskerini gabe, eta ez distantzia biharreten bezala, eta hori bai, horregola da. Bueno, dentika, ara, mion gehiena, hemengo herrian nire impresionia da, guain arte benpin bizigirela beldurrekin. Ikusten duzu, hemendik aurrera argi pixko bat edo jendia hasiko dela bizitzen, zeren eta ahaztu dugu bizitzia zer den, atatxe ematxi, guratsukri, muso bat besarka bat ematia, hori dena berriz ere, noiz bueltatuko te den? Noiz badaki. Nor badaki horrek. Eske, guain agira paratzen bakuna. Bakuna, ez dela horren bakuna, gu konpraintzeko bakuna da. Gu konpraintzeko, ez? Zenbat immunidadea izanen dugu bakuna horrekin. Zenbat denbora izanen dugu. Zenbat eraino izanen den, ez? Nor badaki hori. Fijo badaki hori baita. Pasatzen delikan orduan eginen dugu bitartzen. Pentsatzen dute, ez gu. Ez nik, ez nahi inor. Baina espezialistak, investigadoreak, bat dute pixko bat pauta batzuek eta pentsatzen dute nola izanen den. Ikusiko dugu. Bene, zer erranen genioke gure entzule, gure ikuslei pixkot bai mantentzeko eskatzen dizkiguten gauz guziek ez, maskarilla, gelak, dena mantentu bai, bizire imar dela. Dorrelako zer erranen genioke?
Hombre, nik nire opinionia espezialistekin kontanto gabe nik ez dut arretan. Berak arretan dute hori egin behar dela, eta pentsatzen dut momentuan egin behar dugula. Nik ere pentsatzen dut beste epidemiak izan du dela, aldatu die mundu untikan, eta aurre aldatuko dela pentsatzen dut. Ahora, ni naiz profeta, ni naiz hemengo nik ezak ez pasatuko den. Bai, jakin inork ez. Baina pentsatzen dut momentuan kuidadoekin ibili behar dugula momentuan, ez? Distantziak, maskarilla eta gelekin garbitzeko eskuak. Gero, ikusten dugu telebistan eta informazioetan ze diferentzian batzuk eta bestekin, ez? Batzuk ez dire denak partidario erabiltzeko eta... Bai, bakuna partzeko eta ez. Nik hori ez dut sobera ongi ikusten, porque nik ez dakit zergatikan izaiten dugu, aire erraiten gauzoiek, eta ez espezialistikin, ez konsensuik izan gabe hori... Jendien nola solasten alden hainen erra edo, ez da? Hori da, baina lan zuitxe. Hori da, niretako hori soratzeko jendea da. Niretako, eta profesionalik bai, niretako, bai. Piskot eromena izan du da, dena? Niretako, bai. Ikararrizko eromena, eta... Bai. Bueno, segituko du mantentzen segurtasun neurriek, ez da? Bai. Eta bizi dezagun, bene? Bai, pues mila esker zueri, eta nahi duzun arte. Eskerrik asko, ongi izan, bai? Zueri, mila esker. Beno, eta orain segituko dugu Urdazubiko bueltaeska bat ezagutzeko, herria, eta hemen zer aurki dezakegun, bai? Bai. Dantzarinean gaude, hau da Urdazubiko auzo batean, eta nire alboan Txomin Iribarren. Eskerrik asko, gurekin egotetik, egunon. Egunon, ongi. Bai, ongi. Zu Txomin dantzarineeko merkatarien edo elkartearen arduraduna zara. Bai, ala naiz, bai. Konta iguzu pixko bat zer nola jasan duzuen edo jasaten ari zaten COVID-eko erokeri unerekin eta nola bizi izan duzuen? Bueno, pensatzen dut, azkenean jende guzia bezala, ez? Hainbat zalantza eta hainbat gauz pasatu dira hemen urte batez. Eskerri ez ginakila duela urte bat hauinik segituko ginela ala, ez? Azkenean beti esperantza pixka da dugu guaian xertekin eta ia gauzako hobetzen dien. Baina, bitarte hortan, lehenbiziko 3 hilabeteak izan ziren izugarri latzak. Eta, geroztik izan ditugu momentu honak pixkat libratzen ziren gauzak, berriz estutzen ziren Frantzitik jasentzilaik berriz ematen bere normatibak eta gauzak ingurumenako jendeak ez hurbiltzeko. Eta, azkenean nahiko gogorra izan da, eskerrik ertek eta gauzak gogorra izan diela, eta horrek lagundu baitu pixka bat. Zu bertako nagusi, baduzu gasolindegia bat minio gehiago, ez da? Bai, badut azkenean sare bat hemen Nafarroan montatua, eta baitu nerekin lanean 51 langile, badu garraio ere bai, eta egierran bi gauzak nahiko ukitok izan die COVID-eko historia honekin. Informazio aldetikan jendiek bazekien zuek dantzainean egonda, Frantziko bezero haunitz dituzue, jendiek bazekien noiz pasatzen antzen, noiz ez, murrizketak nola ziren, hori informazio aldetikan nola ikusi duzu? Hortan, egiarran elkarteak indu lan handi bat, ez? Igual baina arte, igual elkarteko partaideik ez zuten sobera argi ikusten zeintzen gure papera, baina, agertu da igual situazioen latzuntan, bazela lan bat egiteko, komunikabidetan eta gauzetan, azkenean egiarran gure auzoa Frantzia desinformazionean artista gorra die, eta ingaitute min pixka bat, ez? Guk azkenean ginten harremanekin Nafar gobernuekin eta izan dituzen bilerak Akitania berriekin eta gauzetan, Sartuaga mundu hortan, saiatzen zehazki jakiteko jendea ze neurriak eta ze kasu bakotxean nola ginen, ez? Azkenean hor izan da nahasketa bat, PCR behartziela, ez ziela behar, eta 30 kilometroko jendeak mementu bat ez zuten behar, eta ez zen sobera argi, eta hortan lan dezentin dugu. Nabaritu duzu, orain sartu dela bezero berriak edo Nafarro aldetikan edo aldaketarikan bai? Neri durikotz,
azkenean ez da beti gauz negatiboki ikusi behar, eta momentu honetan igual gauz ona izan dela, azkenean jende igual ohartu da bere inguruan igual ze gauzak dituen interesgarriak, ez? Pensatzen dut, bastan aldea hemen Urdazuiz, Ugarramurdi, igual jende zuen ezagutzen dako izan dutela aukera bat nola urrunago etzien joaten al, zautzeko alderdi hau. Eta, bai ikusi da kanpoko inguru, Nafarroko inguruko jendea igual normalen ez zena etortzen gehixio, ez? Guretzako beti izan da, lan bat hor sohorra nahi izan duguna aspalditik, ez ezagutzea bakarrik gure alderdi hau Frantziko aldetik, izan, azkenean alderdi nahiko polita da, bastante ongi dugu antolatua igual, nahasketa natura, alderdi komertziala, kulturala, eta egiarran igual Nafarroan ez ginen soera zautuak, ez, modu hortan, eta igual izan da aukera polit bat guri zautzeko. Alde ona hori errautzen diozu, ez? Jendiak ezautu duela gehiago, bertako herriak edo horrelako. Hori da izango litzateke zuretako alderik onena. Bai, azkenean, gauz guzik baute bere kontrapuntua, ez? Eta, pensatzen dut, igual bai dela momentu bat, jendea igual sartu da gehiago natura zautzerat eta olako gauzak, eta, azkenean, momentu txarretik ere, bihar de aldien gauzak hartu, onartu eta baliatu, ez? Eta, kasu hortan, bai izan dela ala. Segurtasun neurriak pila bat hartu izan dituzu eta denak gainera. Horretan inbertsiorik bai, suertatu zaitzu egitea, nola ikusi duzu, eta gero ere, zu erran dugun bezala, merkatari aldeko ezagik presidentea edo zarenez, zer ikusi duzu beharrezkoa edo egin beharrekoa edo? Egiarran, gauza hortan, nik igual administrazioekin pixkat igual haserre gaude, zen da azkenean elkartzen eskatzen gaitute gauz batzuk, baldintza batzuk betetzea, modu hortan nik uste jendea nahiko zehatza izan den, eta azkenean egin du bere inbertsiona, bere gastua, pixkat bere bezero ere azkenean sartzen pixkat bide hortatik, eta gero gauzak atentziela pixatu kertzerat, kasi giduri zen, neurri bakarra hartzen altzena zen, dena etxi berriz. Dena etxi eta... Nik erte dut beti gauza bera. Azkenean, Frantzian, gona die urritik oain arte, oain hasi die pixkat edekitzen, eta gierran zenbakiak ere ez ezite sobera gan bere aldere. Orduan, ez dakit, alde batetik igual, azkenean alderdi komertzialak eta jatetxeak, ostatuak, estea, ja bazuzten neurri batzuek emanak, igual ez da soluzione honena izan zen, eta azkenean jendea etxetan elkartzen denen edo kanpon elkartzen denean neurri gabe ez zaitu duritzen ura hobeokoa dela. Zuretako soberasko izan du da hartu diren neurriak, ustez orain ja pasatu dela denbora pixko bat eta erranduzun bezala, kontuan hartuz zenbaki ateratzen diren, zuretako soberasko izan du da? Nahi durikoz, azkenean, hartzen delaik erabaki bat, baldintza batzuk, eguneko 50 ostatuetan eta gauzak, eta azkenean neurri horiek behar den bezala erabiltzen bali madie, nik uste dut askiziela, eta ez dakit, azkenean jendea indu, azkenean lan latz bat hor, lan eta inbertsione bat, eta izan di mementuak pausu bat aurrera, bi atzerat, azkenean enpresako munduentzako gaitz handena da desinformazionei alde batetik eta bestetik ez izatea argitasun bat noa zoaz, ez? Nola ikusten duzu, hemendikan aurrera, zer gertatuko den, ze zentzu duzu, zer iruditzen zaizu, zer gertatuko den eta nola joanen den? Nik nire kasuan egiarran azkenean saiatzen naiz beti basoa beti kustea erdi betea ez da erdi utxik, ez? Baikorra zara orduan, ez da? Bai, azkenean bai, zen da, azkenean iluntasunean denak ilun, ez? Eta, pensatzen dut, edo esperantza bat badut, hainbeste denbora jende egonik hor, deusik egin gabe, atera gabe eta historia, sortu duela ere, gogo bat,
bizitzeko igual gehiago ez, eta bueno, pentsatzen dut horrek lagunduko duela. Hoi alde batetik eta beste aldetik, izan da igual mementu bat ere, jende igual ohartu dela edo estimatuko duela igual inguruko gauzak dituena, jode, igual guain arte ez ditula sobera estimatu eta baliatu. Bertan urbildu ditugunak, bai, eta hemendik aurrera, igual bertze ikus puntu bat desberdina izanengo duela, ez? Bueno, gu nola ez, badugu alderdi bat izugarrizko polita, eta bueno, seguro jendea horroituko dela gutaz. Uste duzu jendiak ahaztuko dula? Zer gertatu den, agudu xamar? Bueno, bueltatuko gara lehenko erara, nola? Ez dakit, azkenean hortan bai badutela zalantza pixka bat zen, eta alde batetik pentsatzen dut, nahiko gogorra izan da denentzako situazione hau, niok ez du ezagutu olako gauzarik, baina bestetik ere, ez dakit, memoria infraxila da, batek ez daki noiz arte irauten dien olako gauzak. Bueno, alde batetik, hon izaten da, memoria esobera gogorra izatea momentu ilunekin, ez? Eta azkenean horrek ere kartzen zaitzu como iluntasun bat. Baina, bueno, pensatzen dut izin dela hor pixkat nahasketa bat. Bueno, Txomin, eskerrik asko nik. Nik zuei, tortzegatik. Eta utziko zaitu zuk ikadezko lan ez adentzu hemen. Bueno, zerbait badaiteko beti. Zaindu eta ongi izan. Mil esker, eskerrik asko. Orain segituko dugu Urdazuiko beste jendik eta ezagutzen. Urdazuiko lezetan gaude eta nire alboan Goio Ualde. Egunon. Eskerrik asko, zuen aldera egomidatzeagatik. Goio, zer modu zuzara hemengo arduraduna? Bai, ala naiz. Baina hortik aparte gauz bertzelan betzuk ere egiten dut, bertzelan betzuk ere egiten dut, bai. Bueno, nola jasan duzu COVID-eko urti hau edo? Bueno, bertze haunitzek bezala, gaizki. Ez du izan da urte bat erten alda txarra. Baina, bueno, gogorra. Egon gara etxiek, bizitak mugatuek, haunitze arazoaikin, maskarilla goiti, maskarilla beiti, hemendik borrokan, beti borroka batean. Segurtasun neurri guziak. Eta, leku bat barnean egiten ditugu bizitak, eta horta eta zarrotzago gara, maskarillaikin, guziz, eta, gauze, gogorra izan da. Baina, denetak bezala, hemendik ere gauz onak ere ikesten dire eta atratzen dire. Eta iduritzen zaite martxa hortan gaudela. Ederki, hori Goio, noiztikan agertzen dire Urdazuiko leze hauetako edo lehendabiziko idatziak edo noiztikan? Badire ja berri betzuk 1808koak. Garai horietan, garai zailak ere orduen, segurazki, eta Napoleonen soldaduek eta pasatuek alderdi unterat, borrokak, eta omen lezeotan ja zenbait gauz altxatu zuzten. Hori da lehenbiziko berri dugune. Zein da Urdazuik daukan altxor honen pixkot berezitasuna edo? Badire hauniz gauz. Lezia ez da sobera haundie. Ez da sobera haundi arteko moduen. Baina baditu haunitze gauze politek, adibidez, badu erreka txikibet gurutzetzen duena mendi hau. Bere izen ere ja polite urtsume. Eta sartzen zarela lezerat, erreko ikusia intzinean haitzen duzu bere asotsa. Eta asots hortan iduritzen zaizu norbaiten solasa haitzen duzule. Lehenagoko jendiak uste zuten lamiek zirela. Nik ere baut esperantza baten bat apatiko dutela. Zuek bisita gidatuak egiten dituz, Bai, beti da gidatua. Euskaraz, erdaraz, frantsesez, nola ez, bertan dago Frantzieta. Eta ingelesez ere bai? Ingelesez ere egiten dugu, gure euskanglisen da. Egiten dugu zerbait ere, saiatzen gara eta zerbait atratzen da. Sare sozialetan sartuta zaudete? Bai, sare sozialetan, badugu gure web horri ere bai, cuevasurdax.com, eta beti hartzen dugu, eta orain ta gehiago, oiniken, maskarili gabe eta gertzen gara hemen, baina oiniken bizitetan eta guren maskarillak eta guren aforoak eta baditugu, eta orain eskatzen dugu favorez, torri aintzinean,
erostia jasarrera, reserbatzia internetetik. Eta horre ere, nahi bali madugu gure bizita eskuaraz, hartzen dugu eskuarazko aukera. Eta ja, ailegatzen garenean ja, hobekiago izin dena, erresago dena. Dena dago ja, orduan antolatua, eta hurbiltzen diren horiek badakite, badutela eben ordua eta zuek ere zaudete ja antolatu gara. Hoize, dena, momentu honetan hola dena hobekiago atrako da, bertzenaz ere, hemen ere erosten alda sarrera, baina gara, igual ez da guk nahi ginen hizkuntzen, edo igual esperatu ordu haunitz, edo, hoi dena... Obera internetez hartu eta ja... Nire berikoz momentu honetan bai. Zenbateko taldeak, zenbateko personekin egiten dituzue? Bueno, momentu honetan gaudea 12 launekin. Momentu honetan gaudea 12 launekin. Iduritzen zaiku uda aldera gauze, hobetiko dela, lasatiko da asuntoa, iduritzen zaiku. Baina momentuan 12 gaude. Bai, nabetzen duzu ja Frantzitik badatorrela jendia, eta Nafarroko jendia ere ikusten duzu, muitu dela honitz, bai, ezta? Muitu da honitz, bai. Torri dire, eta hemendik ere aprobetxatzen dute, eskerrak mateko, nafartarrei, zeren torri dire alderdi unterat, biarginuen hemen laguntze, laguntze handiena izan da hoi. Nafartarrena, torri direla, bizitatu dute, eta horri esker, segitzen dugu hemen inderrian. Orain, hasi gara jende gehiago ikusten, hasi dira lehenbiziko Frantzak, aigara ikusten ere, gainera nola zenbait tokietan orain aigara ikusten telebizionetan, eta gaztiak hau, gaztia hura, unet torri dire, nafartarrak eta gaztiak. Nafartarrei gaztiak torri dire. Eta aigara ikusten ja, bertzadineko jendiare bai. Orain arteo gaztion erten atzune, beti ni zarrena izeten nintzen bizitetan. Eta, ja badut nire adin ere bai, baina, badireni baino zarragokoak, eta horiek ez nituen kusten. Eta hasi naiz kusten ere... Adin guztietako jendi hurbiltzen dela, ez? Hasi naiz kusten. Orduan, animatuko dugu, etor daitezen, Urdazubiko lezeak ezagutzera, adin guztietako jendean dako badela sarrera eta zer ikusi gauz polite badu dela hemen, ezta? Bai, bizita polita da, bizita polita aspaldiona hasi ziren hemen ja turistei erakusten leziok, erten ginuen 1900 Gerra Zibila aintzinean. Gerra Zibila aintzinean ja moldatu zen pixke bat ja turista frantzai garai hartan erakusteko, gero gerrak eta gauzok, eta gero berriz ere hasi zen, baina aspalditik da gauze ederra, orduan polite zen, orain ere polite da, eta merezitu guztia. Goio, orduan animatuko ditugu denak, etor daitezen Urdazubiko lezetara, baduela gauz politek ikusteko, ez da? Gauz politak, erauntxek pastu dire, ikusten duzue, eta orain ere duela guraldi zarmanta, eta venga, Aitzoki, Goio. Eskerrik asko honitz? Zuei, tortzegatik, zuri, ziar. Eskerrik asko. Munduko zorteriko bena opa dizuet, bai? Berdin, denetako. Eta zuei ere ikusten duzu, etorri Urdazubiko lezetara merezi du eta. Gaurko herri Urdazubin bukatzen da. Zer erran, bidean geratu direnei, gaizki pasatzen ari direnei eta gaizki pasatu dutenei ere, besarka handi bat. Beste gaineko guztiei, ongi izan, animo, zaindu, eta berriz ere hemen egonen garela, beste herri saio batekin, beste herri bat ere ezagutuko dugu, eta bitartean, denoi izan untza eta bizi. Aio! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.